eskaintzen diegu alde batetik materialak, oso material politak eta egokiak, etapa desberdinetan, proposamen desberdinak lantzeko, oso lagungarriak eta interesgarriak iruditzen zaizkit bereziki hasierakoak. Lehenengo fitxetan ikaslei kontzientzia pizteko, ez, almena dute. Eskaintzen dugu ere bai laguntza, asesoria edo esaten dena, ez da? Beraiekin harreman jarrai bat izateko aukera. Zalantzaren bat baldin badut edo zerbait behar baldin badut badakit beste aldean, inbilaren beste aldean, edo telefono hartu eta badakit hor ani aurkituko dudala. Eskaintzen ditugu aukerak elkarrekin egoteko eta elkarrekin hausnartu eta proposamenak egiteko.